Berriz ere urduri nago, zu nire buruan zaudela. Berriz ere arnas hartu ezinik, zure mezuak iristean ikusi zaitu danean otzikarak. Begirada baten indarra sentitzen da, lehenengo musuak kurtuko ditu gorputzak logela ontan sua, bizitza gurea da. Mirari ez da soilik izen berri bat estenan, baizik eta musika fresko eta anitz baten promesa. Taldearen atzean Urko Milagro dago, abeslari eta konpositorea. Bere ibilbideak musikarekiko grina eta dedikazioa islatzen dituena. Txikitatik musikarekin lotuta, 4 urterekin perkusioarekin hasi eta gero gitarra eta kantua bere kabuz landu zituen. Horrela jaiotzen Mirari. Bere esperientzia guztia batu eta proiektu sendo bat sortzeko erabakia hartu zuenean. Iaz baino ez zuten ekin bideari, baina jada nortasun argia dute. Euren abestietan esperientzia, pasioa eta proiekzioa uztartzen dira. Mirari ez da soilik talde baten izena, baita haien mezuan ere ez ustekoa, lilura eta batez ere musika. Urtuko ditu gorputzak logela ontan sua, bizitza gurea da. Berriz ere ikusi zaitu. Aurrek urtean sortutako talde bat zarete, baina musikaren munduan urte askoz gehiago daramatzazue. Baina zein helbururekin sortu zen Mirari? Bai, denak ezagutzen ginen, eta egon gara beste musika esparru batzutatik, eta ezagutzen genuen elkar guztiok. Eta hau izan zen pixkat, nik beti egin izan ditut nire abestiak, beti konposatzea gustoko izan dut, eta hitz egiten hasi ginen gure artean, nik hitz egiten hasi nintzen batekin, bestearekin, eta egin nahi ditut abesti hauek, eta grabatu, eta pixkat proiektu serioago bat egin, eta ez, profesionalagoa, eta orduan, pixkat horrela hasi zen, nire abestiak dira, baina azkenean talde oso bat sortu genuen, eta hementxe dago lehen emaitza. Taldearen informazio bila hasi nintzenean, leku guztetan jartzen zuen zure izena basoiek. Eta talde honen atzean, Urko dago, Urko Milagro, Urme. Bai, hori da, batez ere, nik egin ditu dalako elkarrizketa guztiak, orain arte behintzat, eta berez, nik sortutako proiektu bat delako, eta abestiak ere, nik egindako abestiak direlako. Baina, Mirari proiektu askoz zabalagoa da, eta enaiz ni bakarrik noski. Ni bakarrik egonda, ezin izango litzateke aurrera atera, orduan talde oso bat gara, eta ez bakarrik musikariak, baizik eta beste atzean dauden, beste langile gehiago ere, bai. Askotan igual bakarrik musikarien lana ikusten da, ez? Baina atzean ere teknikariak eta badaude, ez? Hori da, bai, gero, azkenean eszenatokietan eta bideoklipetan edo, ikusten dena, zazpikide ikusten dira hor bideotan eta eszenatokian, baina atzean ere hori teknikariak, hemen estudioko produktoreak dira gure zuzeneko teknikaria ere, Adrian Vallejo, bideoklipen ekoizpenean eta lanean egon direnak, diseinatzaile grafikoa, Irantzu Agirre, adibidez, etxean ditugun hainbat familia, lagun eta bikotekide, eta guztiak dira Mirariz, bestela, hau ezinezkoa litzateke. Erran dugun bezala, urte bateko ibilbidea duen talde bat da, mino nola baloratzen duzu talde hasi zenetik orain arte, zen gauza bastante pasadirez taldean? Bai, gure asmoa zen
lehen esan dudan bezala, proiektu berri bat egitea, eta, bueno, pixkat serio hartzea, ezta, proiektu hau, eta, bueno, musikaz gozatzea, gure musikaz, baina hori, lanean, eta etorkizunari begira ere. Baina, bai egia da, ez genuela espero hain azkar, gutxienez, eta hain harrera ona izatea jendearekiko, eta baita ere, ez dakit, uste genuen hasieran bakarrik egongo ginaketekela bide honetan, baina bueno, berehala eta lehenengo singela atera bezain pronto, Gabiga gurekin harremanetan jarri zen, eta bueno, gustatu zitzaiela, eta gurekin hitz egin nahi zutela, eta bueno, eta bileratxo bat egin genuen, eta hor ja lanean hasi ginen elkarrekin, eta guretzat, pila bat da hori, ze kriston laguntza da, eta haiei eskertua noski, eta jarraitzen gaituen mundu guztiari ere. Akaso horrek ere indar gehiago ematen dizu aurrera jarraitzeko, ez? Bai, noski baietz, bai, ze, bidea gogorra da, gogorra izan da, eta gogorra izango da, noski. Pozik eta gogotsu gaude, baina lan ikaragarria da, markatu. Hau aurreateatzea eta honekin jarraitzea, eta geroz eta kontzertu gehiago eta beste gehiago kaleratzea, ez da, orduan lan pila bat daukago aurretik, eta hori ez dugu aztuko, baina oso pozik gaude, lehen zuzenekoak ikaragarriak izan dira, eta guain datozenak ere, horrela espero dugu izatea. Ze emozio ateratzen zaizkizu barrenetik pentsatzerakoan, orain dela urte bat proiektu hau hasi zenuenean, eta ikusita gaur egun zertan bihurtu den? Pixkat, batzutan ez dut, ez da sinisten ere, sinisten, esan nahi dut, burbuila batean agian gaudela pixkat, eske egia da, duela urte bat, ez ginela deus, oain ez garela deus momentuz, ez da ez, baina ez ginela, ez geneukan deus ez, aterata ez genuen ia grabatzen, justo oain dela urte bat, gutxi gora bera, sartu ginen estudioa lehenengo kanta grabatzera. Imaginatu, orduan, urte batean pasa zaizkigun gauza guztiak, eske, urte batean iaia ez dira sartzen, eta hori da jendeak ez dakiena, ze jendearentzako berez oain hasi gara, baina bide hau duela urte bat hasi zen, eta bai, oain, pixkat ja askatu gara, ezta, eta aurrera goaz. Beldur pixkatera ematen du? Ez, beldurra ez, urduriak bai, urduria asko, urduria bai, eta pixka bat, ez dakizula bihar zer gertatuko den, ez da, hori inork ezaki inoiz orduan, beti badaukazu sentsazio hori, ez dakit ongi goaz, ez, ongi egiten ari gara, oain hasiera honetan, ez, guk uste dugu baietz, eta hori da ere garrantzitsuena, guri ere horrek indarrak ematen digulako aurrera jarraitzeko, ez da. Orduan, beldurra ez, baina pixkat hori, urduritasun horiek eta bai ditugula noski. Nafar kulturak garrantzirik duela taldean arrango zenuke? Nafar kulturak garrantzi pila bat dauka, noski. Eta nafar kulturak, eta bereziki euskara. Euskara da, talde honen kutsua da, talde honek soilik euskaraz abesten du, eta momentuz ez, eta esate dizut ja, ez daukagula beste asmorik euskara, euskal kultura, eta Nafarroa, bai, beti hemen hasi gara, eta gure kultura dena da. Zergatik apustu hori euskararen gatik? Besterik gabe, gure hizkuntza delako, eta guk maite dugun hizkuntza delako, txikitatik hizkuntza honekin hasi garelako,
eta Iruñakoak garelako, eta hemengo hizkuntza delako, besterik gabe. Ateak isten dituela uste duzu horrek, gaur egun? Ateak isten ditu atzerrirako, noski, baino men Euskal Herrirako, ez? Eta nik, esperientzia badaukat hemen Euskal Herrian ze, bagatoz erromeria taldetatik, mariatxitatik, hainbat formazioetatik, eta ez da lan egiteko eta kontzertuak emateko, ez da beharrezkoa Euskal Herritik ateratzea. Noski, Euskal Herrian, atzerrian ere, badaude leku pila bat, Euskara maite dutela, eta Euskaraz entzuten dituztela beste pila bat, eta musika pila bat entzuten dela Euskaraz, Euskal Herritik kanpo, ezta? Baina, bai pixkat mugatua dela hizkuntza, ezakit, ez da gaztelera bezala, ez da ingelesa bezala, ezta? Baina, hemen behintzat, guretzat, momentuz, Euskal Herrian kontzertuak ematea eta Euskaraz hitz egiten duen jendearekin, edo Euskara maite duen jendearekin hobeto esan da harrera hau izatea, momentuz, guretzat, aski da. Ze filosofia duzue une honetan talde bezala? Filosofia ez dakit. Gure filosofia beti da guk egiten dugunarekin gustora egotea, ongi pasatzea, zuzeneko onak ematea edo zuzeneko onak eskaintzen saiatzea, ze zuzenekotan asko ikusten da gaur egun estudioak eta, marabilak egite dituzte, ez da, hor magia pila bat dago, estudio baten barnean, ez dut esan nahi guk ez dugula magia hori erabili, ez da, baina gauza bat da estudioko lana, eta beste bat da zuzenekoa orduan, eta bagatoz ere zuzenekoetik. Orduan gure filosofia berez da zuzenekoetan, ongi pasatzea, jendeak ere hori pixka bat, jendeari hori transmititzeko, eta horrela jendea ongi pasatuko du, bai ala bai. Nola duzue talde antolatua? Nork erabakitzen duz zer? Taldean berez denon artean erabakitzen dugu, bai egia da, ni banagola pixka bat antolakuntza guztian, ezta? Osea, ni banago dena egiten, eta gero bakoitzak baita ere egiten du pixka bat denetarik, ni banago egin behar dien gauza guztietan. Orduan, ustut bai badaukadala pixkat indarra edo gauzak hasiera batean erabakitzeko edo nire azkenean lehen iritzia nik emateko, baina gero azkenean denon artean erabakitzen saiatzen gara noski. Nola eramaten da presio hori, ez? Azkenean zuk dena eramate horrek ere presio puntu bat ere izanen du, ez? Bai, badago presio puntu hori, bai. Eta azken urte hau izan da netzat bereziki nahiko gogorraz, presioa pila bat izan da. Eta, hortxe daude guztiak ere, nire ondoan, egon dira, badaude, eta egongo dira, hortxe dago, atzean ditudan ez, pertsona guztiak eta horrek pila bat laguntzen du. Orduan presioa badago, baina, oain atzea begira, merez izan du presio hori, ezta? Bai. Ezagutzen ez zaitu ez denentzat, ez du musika mota egiten duzu? Gure musika mota berez da popa, orokorrean pop musika dela esan genezake, baina badago baita ere pixkat kainerogoa den abestiren bat, rock, distortxoekin eta badagona, orduan kaina gustatzen zaionari badago, diskan zerbait, badago ere
dantzagarriagoa den abestiren bat, erritmo latinoekin, edo besteren bat pixka bat elektronika moduko zerbaitekin, orduan, diska nahiko anitza da, eta oso pozik gaude horrekin, ze azkenean ez zara bakarrik estilo batean eta abesti konkretu batean murgiltzen eta hortik aurrera beste abesti guztiak, ezta? Pixka bat dia, hemen esaten den bezala, una de cada madre, ezta? Orduan, badago mundu guztientzako diska dela esango nuke, bai. Argi zenuen hasieratik hori egin nahi zenuela, pixka bat musika bariatu bat errango genuke? Bai, egia esan, niri beti gustatu izan zait, txikitan, gaztetxoa nintzenean, adibidez punk rocka, oino asko gustatzen zitzaidan adibidez, ez daki, zeuden, hemen Euskal Herrian zeuden adibidez eskatu taldea, hemen Iruñan, dakiz esatek, ETS ere, oin dela piloa daudela, eta musika horrekin hazi gara guztiok, orduan niri beti gustatu izan zait hori, eta gaur egun, baitut ere, Nil Moliner pila bat gustatzen zait, Txarango, La Raíz, orduan azkenean talde horiekin, niri gustatzen zaizkidan taldeekin, azkenean zuk gustatzen zaizkizun taldeak entzute dituzu, eta entzuten duzunaren arabera ere, gero sortzeko garaian, horrek ematen dizkizu ideiak eta pixkat influentziak eta hartzen dituzu gustuko dituzun taldetatik. Orduan, hori, nik uste gauza berria egin dugula, eta hemen oain Nafarroan ez dagola olako talderik gutxienez guk egiten ari garen modura, ezta? Eta influentzia horietatik hartu ditut azkenean estilo berdinean egonda, pixka bat adar batzuk eta adar desberdinak dira, eta horiek guztiak sortze dute mundu berria diska. Zerrik kantatzen diozu? Zerrik kantatzen diot? Batez ere maitasunari, desamodioari ere, kontrakoa, eta, azkenean, nik bizizan ditudan esperientzia eta bizitzan zehar gertatu zaizkidan, eta gertatzen zaizkidan gertakizunak, sentimenduak eta, azkenean paperean idazten ditut, hori da nire kanpora ateratzeko, oihukatzeko modu bat, eta gauzak esateko modu bat ere, musikarekin noski, beti horrela egin dut eta beti horrela egingo dut. Eta pixka bat hori da lehen, ateratzen zaidan normalean lehenengo gaia. Baita ere badago parranda, lagunekin, abestiren bat, mundu berri adibidez, abesti hori, pixka bat da, izan zen abesti hori konposatzea izan zen pixkat puntu eta parte bat, nire bizitzan, proiektu honi izena ematen dion, lehen diskari izena ematen dion kanta da, atera genuen lehen kanta da, eta mundu berria, bai, bada pixka bat, bide berri hasi dela, gogotsu gaudela, eta indarrekin, ezta? Eta hori, izan da pixkat inflexio puntu bat nire bizitzan, eta talde hau honi zentzua ematen dion lehen kanta. Eta gero besteak, maitasuna, parranda, ezakit, pixka bat nik uste dela edo nork bizi izan dituen, edo biziko dituen noizbait, gaiak eta pixka bat identifikatu, bakoitzak nik uste abestiren batekin identifikatuta dagoela, ez? Bai, egon daitekela identifikatuta edozein abestiekin, edo gutxienez baten batekin, seguro. Terapia da zuretzat idaztea? Bai, noski baietz, bai, etza, bai.
Idaztea, begira. Edo sortzea. Bai, sortzea dudarik gabe. Idaztea gehiago kostatzen zait. Niri idaztea, letrak eta idaztea gehiago kostatzen zait. Azkenean, teatzen ditut, eta niri idaztea berez ez zait kostatzen. Kostatzen zaidana da, idaztea eta gero abesti baterako ongi moldatzea, ez? Esan nahi dudana. Denok, ezakit, esan nahi duguna, idatzi eta hori oso erraza da. Hori edonork egin dezake. Baina gero moldatzea eta hori pixka gehiago kostatzen zait. Baina nire benetako terapia da, hori ere bai, baina dan adibidez pianoan esartzea, jotzen hastea, ezertan pentsatu gabe, eta ateratzen dena hor pianoan eta gitarraekin islatzea. Batzutan, gaina, ateratzen zaizkit ideia oso politak, ez ditut ez da grabatzen ere, ze momentu horretan ez dut pentsatzen abesti bat izango denik, o ez dut pentsatzen grabatzea zerbait, o ideia batzuk ateatzea, ez. Esertzen naiz, jotzen dut, eta momentu horiek dira niretzat bakarrik, eta horregatik batzutan esaten dut, hau grabatu izan manu, baina gero esaten dut ez. Momentu hori niretzako da, eta horrela disfrutatzen dut. Hortik baten zara zure mobilan gauzak apuntatzen? Bai, hori noski bai ez, bai, hori edonon, kotxean, adibidez, melodia bat, o esaldi bat bakarrik, eta audio bat, baukat, batzuk nik uste mundu guztia daukara talde bat nirekin bakarrik, ez da, nire pedradak botatzeko, gaina nire taldea pedradak deitzen da. Eta hor, audioak, eta batzutan bugatzen zait testuren bat, edo bi esaldi badira ere, bi esaldiak idatzi, eta bai, badut talde hori audioz beteta, oain ezakit, gaina nik uste oain, audio guzti horiekin bigarren diska egingo nukela. Seguro, baina oaindik jarri behar naiz bigarren diskako pentsatzeko, oaindik badago denbora, hasi besterik ez gara egin, eta bai, hori edozein momentutan, lanean nagola klase tartean, edo buruatzen zain gauza bat, eta apuntatzen dut, edo komunera noanean aprobetsatzen dut, eta kantatzen dioten mugikorrari, edozein lekutan, bai. Gero jartzen zara audio horiek entzutera? Bai, jartzen naiz audio horiek entzuten, eta batzutan ez dut ulertzen, nolatan bururatu zait noizbait, hau adibidez, ez? Ze batzutan gero entzuten eta kontuatzen naiz, grabatzea dituela gauza oso arraro batzutan, bai. Baina beste batzuk, bai, eta erabilizan ditu diska honetarako noski ideiak eta bai. Ze repertori duzu, urte bateko talde bat da, kontzertu batean, ze repertori duzu ez? Imaginatzu zuen kantatik aparte ere, zerbait jo beharko duzuela ez? Bai, gure, oain diskak 8 abestiz osatuta dago, eta gero zuzenekoetan abesti guzti horiek aparte noski, guztiak jotze ditugula. Baditugu beste bertso batzuk ere, ez ditut dela esango, ze horretarako zuzeneko batera etorri beharko da jendeak. Eta bai, baditugu beste gauzatxoak, eta bai, nik uste nahiko zuzeneko polita egiten ari garela, prestatu dugula, eta osotara ordu bateko zuzenekoa da, bai. Rango zenuke badagola kantaren bat toki berezia duena? 8 kanta horietatik, badago kantaren batek zuretzat toki berezi bat duena? Bai, dudari gabe mundu berria. Mundu berria da, niretzat izan da, lehen esan duan bezala, punto eta parte bat. Nire bizitzan, eta mundu berria da, momentuz, proiektu honi, zentzua eman dion abestia. Mundu berria, hori lehenengoa, hori niretzako delako.
gero badago zure melodietan ere, niretzat oso gaur egun oso berezia delako, ez delako niretzat egina, beste pertsona aterantzako da. Eta, bueno, gero bakoitzak, guztiak daukate bere zentzua, eta niri guztiak gustatzen dizkit. Gero, gustatzean, esaten dizkizut, niretzako importantenak, zentzu gehiago, ez, esan bat, eta esaten dizut mundu berria. Baina niri gustatzen zaizkit guztiak. Eta hori ere, baita ere, harro nago horretaz, ezta? Guztiak gustatzea eta azkeneko nola geratu diren, produkzioa nola izan den, eta horrekin gustora gelditzea, asko esaten du, egin dugun lanaz. Eta oso pozik nago, bai. Entsaio lekuan gaude, nola antolatzen dituzuen entsaioak? Bueno, entseguak, oain gutxiago, entseguak izan dira, nahiko kaineroak izan dira, entxegu pila bat egin ditugu, bereziki Durangoko azoka baino lehen, Durangoko azokan egon ginenean, horra hotxenean eman genuen gure lehen zuzenekoa, 20 minututxo izan ziren, baina azkenean hor gure lehen zuzenekoa zen, eta gero Kanaia Aretoan egin genuen lehen kontzertuan, jarri ditugu ordu pila bat. Eta moldatu gara, azkenean entxegu asko izan dira gauean, astean zehar gauez, batzuk lan egiten dute goizez, beste batzuk lan egiten dugu arratsaldez, batzuk ikasten, beste batzuk lanean, orduan, azkenean, gaueko 9:30 aurrera, kointziditzen genuen, ordu tarte bakarra, orduan, asko izan dira gauez, asteburutan ere, orduan, lana izan da, baina moldatu gara, eta momentuz uste dugu emaitza honarekin. Eta beti bezala lagunekin trago batzuk atera gara, ta kalean bapatean gure begirada gurutzatu dira. Tabernan sartu gara eta nontu den berdin da, lagunekin okolta barra artean gustora. Azkenean zurekin 11 txupito eta musu pare bat, zutik egon ez zinean bagoaz zure txera gaba, izerditan bukatzea. Gauaren argitan, itzalak lurrean, ilargiaren argia ez daiko betirako. Udaren beroan, itzalaren bila, baina guzti izpiak ez dira itzaliko. Beste egun bat iritsi da talo egin ondoren, bagoaz berriz ere egun arte mareak. Atzokoa benetan nona izan zen, udaren beroarekin gogotxu gaude. Horregatik aterako gara gaun ere, berri rozutik egon ezinik, nire txena bakarrik zu ez zaude. Zurekin pentsatzen izerritan berriz, baina bakarrik jolasten. Gauaren argitan, itzalak lurrean, ilargiaren argia ez daiko betirako. Udaren beroan, itzalaren bila, baina guzti izpiak ez dira itzaliko.
entsaioak, bizitza, ongi konpaginatu dituzue orduan dena. Bai, eta beharrezkoa zen gainea, eta bagenekien pues hori, entxeatu behar zela, eta lanpila bat egin behar genuela. Claro, estudiotik atera, eta diskatera, eta hori lan izugarria izan zen, baina gero tokatzen zen zuzenekoa prestatzea, dela garrantzitsuago. Orduan, bagenekien, ze entxegoetatik gatoz, beste proiektu batzuetatik gatoz, eta entxaiatzea, eta elkartzea, eta kointzitzea, o bat faltatzea, baino entxegoa egitea, o azkenean bi falta dira, benga gaurrez, benga berbihar, eta gauza horietan murgildu gara txikitatik. Orduan, ez da zaila izan entxegoak aurrera ateatzea. Ze berezitasun du taldeak edo errango zenuke zerk egiten dio desberdin bertze eta horrelako bertze talde batzuei? Jo, galdera ona. Ez dakit, eske nik, karo, beste taldeak ez ditut ezagutzen, barrutik esan nahi dut, kanpora begira denak ezagutzen dugu elkar, baina ez ditut ezagutzen, baina bai, esango dudana da, talde hau, mirari proiektu hau sortu zela lagunen artean, denok ezagutzen genuela elkar, denak musikariak garela, eta hori izan da azkenean ere aurrera ateratzeko izan dugun indarra. Ze lehen esan duan bezala momentu txarrak egon dira, oso momentu txarrak, eta lagun artean geunden, eta nik uste hori izan dela gakoa orain mirari dagoen lekuan egoteko, lagunak ginelako, beste lan egin dugulako elkarrekin beste proiektu batzuetan, eta hori izan da gakoa dudari gabe, eta eskertu da nago pila bat, ze bestela nik uste hau etzela aurrera aterako, seguro. Eta da, nire lagunei esker, taldekidei esker, noski, eta hori, azkenean indarrak ateatzen dituzula donondik aurrera ateatzeko, noski, eta elkarrekin. Erranen dugu, hasierak igual ere zailak izan zirela, baina gero ere momenturen batean oraindik erronka handiago bat edo zailtasun handiago bat izan zenutenez, eta faian ez duan oker kontzertu bat eta gero dena desagertu zen. Bai. Horrek ere, igual inflexio puntu bat izan zen ere ez, eta orain? Bai, hori izan zen, hori izan zen, ez genuen espero, karo, nola espero behar duzu gertatzea, ez? Izan zen, gure 3. kontzertua zen, uste dut, o laugarrena, berdin du. Laugarrena, bai, laugarren kontzertua. Eta, birala egin zen gertakizuna orduan, mundu guztiak jakingo du zer gertatu zen, baina, hori, hurrengo egunean, kotxea utxik topatu genuen, erabat, dena eraman zuten, eta momentu horretan izan zen guretzat, kriston hostia bat, gaizki esan da, baina hor ere, erori ginen guztiarekin, ez bakarrik mirari bezala, orokorrean, baizik eta bakoitzak ere, bere instrumentua galdu zuelako, batzuk ez zuten deus, beste batzuk galdu zuten zerbait, baina, agian, zakit, emagun nik galtzen dudala gitarra hau, badaukat bestea, materiala badaukat, baina, horrek ez du esan nahi, puta bat dela, baina eske batzuk geratu ziren, deus gabe. Eta, zorionez, 4 egunen buruan uste dut, 4 egun ziren, ze ostegunean, hau igandean gertatu zen, larun bat igande gauean, eta ostegunean,
tipo aurkitu zuten, eta dena berreskuratu genuen. Osea, hori bai, ezin genuen sinistu, gertatutakoa, eta batean, ja, aurkitzea, osea, ez genuen oraindik ere ia sinisten materiali gabe geundela, eta batean, esate digute dena aurkitu dutela, eta badutela, eta, bueno, osea, izan zen aste bat, oso arraroa, txarra, baina ez dakit, oain, pentsatzen, eske, iaia ez dugu, gogoratzen dugu, noski, baina, eske ez dugu, ez da, hitz egiten normalean horretaz dira, ze, izan zen, pues hori, burbuia bat bezala, sartu ginen, dena txarra, eta batean ateatzen bazara bezala, eta ez da ezer gertatu, ulertzen. Eta pixkat horrela izan zen gertakizuna. Eta bueno, eskerrak ere elkarbanatu zuen mundu guztiari, berezi sare sozialetan, osea, jendeak ez dakizu zein indarra daukan, eta nola, kasu hauetan ere, ikusten duzu ez zaudela bakarrik, ezta? Eta hori guretzat izan zen. Osea, ia dena aurkitu baino zen jendean nola hori laguntza eta instrumentuak, materiala dena eskaintzen, eta hurrengo larun batean bagenuen Altsasun kontzertu bat, eta bueno, bagenukan dena prestatuta, beste musikarien eta bueno, lagunen eta beste taldeen materialaekin, ze prest zeuden uzteko, mi esker bereziki ere modus operandi taldeari, ze haiekin jotzen genuen, eta bueno, zeuden beti edozer uzteko, eta azkenean gure materialekin jo genuen. Baina ikaragarria izan zen jendeak nola laguntzen zaituen, mezu pila bat, oraindik hori ezin dugu sinetsi, benetan nola talde berri bat izan da, nola zegoen mundu guztia, eta bueno, ez bakarrik sare sozialetan eta beste komunikabideak eta deiak eta elkarrizketak eta denetarik egin aste horretan, eta eske oso lagungarria izan zen guretzat, orduan mila esker benetan guztiei hori laguntzagatik eta horregoteagatik noski. Indar berrituak sentitzen zarete edo hori gertatu gero ere taldea pinagoa dela errango zenuke? Baietz, bai, gainea, begira, Altsasun eman genuen kontzertua izan zen, joan ginen Altsasura, gainea geratu ginen landetxe batean, lotan eta ospatzeko, genuen pila bat ospatzeko. Gure instrumentuekin, eta ez zegoen jende asko, gaztetxean, baina guretzat izan zen kontzertu bat, izan zela, pixkat arraroa, baina, eske, geunden pozez, eta izan zen, eta hemendik aurrera, baloratzen dituzu gauza pila bat, ez da, holako gauzaren bat gertatutakoan, baloratzen dituzu gauza pila bat, eta hori, bueno, puntu honak ere aterako ditugu puntu honak honetatik noski. Baldintza guztia gaindituz, zer erronka berri dituzue une honetan? Bueno, erronka berriak dira bereziki zuzenekoak, pasaden otsailaren 28an eman genuen neguko azken zuzenekoa Donostian, eta oain iragarriko ditugun udarako eta udaberri eta gerantzen den 2025ko urte luze hau, oraindik pila geratzen dela, iragarriko ditugu nahikotxo, eta animatzen zaituztegu guztiei bertaratzea eta gurekin ongi pasatzera. Baina gure lehen helburua da, zuzenekoak, ongi pasatzea, eta geroz eta jende gehiagori erakartzea. Potente heldu da? Heldu diren hilabete hauek? Bai.
badago ere sorpresatxoren bat, ere, prestatuta, ez bakarrik zuzenekoei begira, esaten dut, eta badaude gauzatxo oso politak, eta nik uste, bai, jendeari gustatuko zaiola datorrena. Orain arte eman dituzuen kontzertuetako batekin geratzea erraten badizut? Jo, Iruñekoarekin geratuko naiz. Bai. Bai, zelatzari gabe, azkenean, bueno, kontzertu hori bagenon prestatuta goain dela pila bat, bagenekien kontzertu hori izango zela lehenengoa. Gero, bai egia da, zorte izan genula, Durangoko azokan hautatuak izan ginela zuzenekoa emateko, ez genuela espero, eta hori ere izan zen oso berezia, azkenean lehenengoa izan zen, ez genuela uste, baina lehenengoa hori izan zen. 20 minutu izan ziren bakarrik, ni pasatu zitzaizkidan 5 minutu bezala, osatita, eta hori ere oso berezia horregatik, baina batekin geratuko naiz, eta izango da Iruña. CD atera duzue? CD berri atera duzue, baduzue fisikoa. Bai. Zerrek eranten dio talde batik gaur egun ere fisiko hori ateratzera, ze, bai, uste dut gehienak gaur egun haunitzek edo portatilak gaur egun haunitzek ez dute CD-a sartzeko, kotxe haunitzek ere ez dute gaur egun. Zerk eramaten dio taldeari fisikoa sortzera? Bai, begira, egia da, gaur egun dena streaming bidez kontsumitzen dela, musika, plataforma digitaletan kontsumitzen da, inkluso minutu bateko bideo batean sare sozialetan kontsumitzen da musika, eta zuk esan duzuna, kotxek ez dute, gaur egun kotxek behintzat ez dute CD-entzako, Dixman horiek ez dira erabiltzen ja, nik badaukat, baina ez dira erabiltzen, eta nik ez dut erabiltzen ez da, Eta bai, zaila da oain topatzea federako zerbait aurkitzea, edo etxean izatea. Eta eta gaur egungo gazteek zer ez esanik ez? Baina bai egia da, hasieran behintzat, eta pixkat proiektu hau aurkezteko eta azkenean disko bat atera berduzu, diskori gabe etzara deus ezkomien artean, eta aurkezpen moduan bai ala bai diska atera behar genuen eta hori argi geneukan. Eta esan beharra dago, Durangoko azokan uste genuen bereziki salduko ziela kamisetak, badugun mertxan guztia, badugula kamisetak, sudaderak, poltsatxoak, bixerak eta, denetari dugu. Eta uste genuen, azkenean, bereziki salduko zela hori, azkenean, gustoko duzun kamiseta bat, eroste duzu, eta gero eraitze duzu, ez, pixkat, arropa eta, jendeak erosten du. Baina azkenean, CD pila bat saldu genituen, jendeak eroste ditu CD pila bat oraindik. Eta horri ikusi genuen, noski jendeak eske musika erosten duela oraindik. Eta CD-ak, eta viniloak, guk momentuz vinilorik ez dugu atera. Baina guaintain, orain modan dago viniloak ere ateatzea, eta gaina oso polita dira, eta jendeak erosten ditu. Orduan, zentzu horretan, lasai gaude, ikusi dugu, ez genuna espero, zela jendeak diskak erostea. Eta hori guretzat garrantzitsuena da. Nahiago dut diska bat erostea. Begira, diskak 10 euro balio ditu, eta sudaderak 25. Baina nik nahiago dut diska bat erostea, jertxea baino, dudari gabe. Ze hori da egin duguna, guk musika egiten dugu. Gero bestelakoak dira, bestelakoak, baina guk berez musika egiten dugu eta ikusten duzunean jendeak zure musika erosten duela, hori guretzat garrantzitsuena da. Zerrango zenuke duela Nafarroak musikaren kultura hau izateko edo
ze ezakit nire ustez edo ikusten dudanagatik, musika kultura pila bat dago Nafarroan eta musikari pila bat daude eta pila bat talde daude. Zer du Nafarroak edo zer rango zenuke du izaten alduela Nafarroak? Bai, egia da Nafarroa badela lurralde bat kulturaz beteta, musikaz beteta, eta oso ohitura ona dugu adibidez kalean musika izateko, kalean adibidez ni sartu nintzen txaranga batean nire txarangan 15 urterekin jasi nintzen kalean jotzen eta oraindik jarraitzen dut igandea txarangan eta hori niretzako izan da kriston ikustea nola jendeak hain ongi pasatzen duen musikarekin kalean, ez bakarrik batzutan nik uste beste leku batzutan, hemen ere badago jendea, taberna batean sartzen dela, eta taberna batean hor jartzen duten musikarekin, diskoteka batean eta horrekin pozik dago. Baina ez da gehiengoa, gehiengoak hemen kalean, musika zuzenean, eta hori eskertzekoa da, musikarientzako gure lana da musika jotzea besteentzako. Orduan hori guretzako osona da. Eta hemen Nafarroak duen kulturarekiko, musikarekiko eta euskararekiko indarra kristona da. Eta beti izan da horrela eta momentuz nik uste hori ez dela galduko. Bai egia da, laguntzak falta direla. Hori baietz uste dut. Lokalak entxeatzeko, diru laguntzak ezin duten aurrera jarritu ezin duten taldentzako. Edozein laguntza orokorrean falta da oraindik eta nik uste lana dagoela oraindik aspektu horretan. Baina, Nafarroa izan da beti kulturarekin oso garrantzitsua. Justo hori zen nire hurrengo galdera. Bai. Esango zenuke taldeak aurrera jarraitzeko laguntzarik dagoela Nafarroan, Euskal Herrian, nago ekonomikoaz hizketan baizik eta taldeak kontzertuak ematerako orduan, edo badago lekuak, badago uste duzu laguntzarik dagoela ere sare horretan. Uste dut gaur egun igual, akaso gaztetxen sarea izaten aldela kontzertuak emateko lekurik errexena edo ertze taldeekin hizketan egona izen elkarrizketetan gehienak arratzen dute beraien sarea gaztetxeak eta horrelakoak direla. Uste duzu badagola laguntzarik edo sareren bat edo zerbait kontzertuak ematerako orduan? Azkenean CD-ak izaten aldituzue, mertxan izaten alduzue, baina kontzertuak emateko lekuak ez badaude. Noski, hori da gauza, gure esperientzia ona izan da momentuz, proiektu ez bakarrik mirarirekin, ezik eta beste proiektuekin ere, ze romeria talde, adibidez, ni banatorre Trikitins taldetik, eta ez zaizkigu azken urteetan, ez zaizkigu kontzertuak falta izan, ez? Kontzertuak eman ditugu, eta gainea guk esaten oraino. Orduan, kontzertuak, eske nire esperientzia da erromeria, eta eske erromeria ez da gauza bera. Erromeriak pila daude, eta badaude herriak guztientzako. Baina musika propioa egiten duten taldeekin, hor bai badagola pixkat arazo gehiago momentuz, guk diskatera genuen azaroan, eta guretzat, urtarrietik martxora egin ditugun 6 kontzertuak, urtarriaren erdialdetik
martxoaren lehenengo, martxoak ez, otsailaren azkeneko egun arte izan dela azkenekoa, guretzat, 6 kontzertu egitea izan da pila bat, talde berri bagara, eta hori bagabigari esker ere, noski. Orduan, nire esperientziatik ezin dut asko hitz egin, ze ez dakit, baina bai egia da, badaudela talde pila bat, hori azkenean, ez bazaituzte deitzen, ez duzu joko. Eta gero aretoak ordaindu behar dira, aretoak ordaindu behar direnez, sarrerak jarri behar dituzu, orduan jendeak sarrera erosi behar du zu ikusteko, baina talde berri bat bazara, o talde ez ezagun bat bazara, ez dakit sarrerarik erosiko duen zu ikusteko, orduan hortxe dago pixka bat, bai, zaila da. Hortxe daude ere, jai batzordeak, eta, auzoetako jaiak, herritako jaiak. Hemen ere, Iruñean adibidez, badugu zorte ikaragarria, ze auzo pila bat ditugu, auzo bakoitzak bere jaiak egiten ditu, auzoko gazte mugimenduak, jai batzordeak eta taldeak eta normalean ere hemen Iruñarriko taldeei aukera ematen dietela jotzeko eta hori eskertzekoa da. Eta hemen auzoetan ikuste beti egin dela hori. Eta aspektu horretatik Iruñerrian zortea daukagu. Baina Iruñerria hau da. Eta Euskal Herria pila bat. Eta mundua, imaginatu ez. Orduan, zaila da, baina horregatik esaten dut ere, hori laguntza gehiago behar dela. Aspektu guztietatik. Horko nire partetik galdera gehiagorik ez dakit zerbait geratu zaizu nor errateko behar horretan? Ez, besterik gabe, mila esker guztiagatik, eta, hemendik aurrera, zuzenekoetan, kontzertuetan eta ikusten dugun elkar, eta, mundu guztia animatu nahi nuke gure gana etortzea, eta, zuzenekoa eta zer den ikustea, eta ongi pasatzea, guk bezala ongi pasatzea. Eskerrik asko zuri harrera honengatik. Mila esker. Oiratzean, eguzkizpiak ikusten zeraia da, ta oraingoan, ilargia da nire maitale bakarra, amits gaiztoak gauero burutik kendu nahian, urduritasunak izerdiz betetzen dit gorpuz osoa, biharamunean pentsatzen, zeruan izari eskorrak daude, desio bat buruan bizitza berri bat, mundu berri bat. Da, bide berria eta ustekapean, pauso bat eman, tapa batean, hasi naiz korrika. Aizea gogon aurpegian, malko bana begietan, helmugarik ez duen norabidean. Biharamunean pintxatzen, zeruan izari eskorrak daude, desio bat buruan bizitza berri bat, mundu berri bat. Ilargi berri bat piztuko du, indartsua.
hasi da jada. Mundu berria. Zatoz korrika, egun sentira, hasi da jada. Mundu berria. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.